Gaurko omenaldia uste dut sumea izan dela, baina hunkigarri aldi berean. Eta omenaldi honekin ikusten dut zor historiko bat kitatu egin dugula. Oso gogorrean lan egin zuten, oso gazteak izan da, gaur entzun dugu hemen 11 eta 12, 14 urterekin egon zirela lanean. Liburu horretan hori jasotzen da, ezta? Han bizi izan zituzten bizipen asko, baina baita ere kontatzen da ze egiten zen fabrikan eta zelangoak ziren baldintza horiek eta Udalak atera zuen deialdia hauze ikertzeko, guk ez genekien ezer honi buruz, historia honi buruz. Historia hauze guztiz desagertuta eta diskutatuta zegoen, goko historian 3 lantegi nagusiak daude. Talleres de Miravalles, Pradera eta Industria Textil de Llute. Eta Industria Textil de Lluteri buruz ez genekien ezer. Artxibo eta dokumento eta liburu guztietan gehienez ikus dezakegu esaldiren bat, edo kapitulo konkreturen bat, baina ez zegoen historia eta ez zegoen iaia dokumentazio hori. Horrezagatik saiatu ginen hauze berreskuratzen eta horrez gain momentu guztietan egon dira kontratuta 200-300 pertsonetan. Oso portzentalki oso importante eta oso potentea zen emakume hauen ekarpena. Eta emakumeak ziren 80-an, 90-an. Textil sektorearekin beti normalean saiatzen zen emakumeak kontratatzen, abilezia gehiago daukatelako edo halako hiladurak eta materialekin lantzeko. Horrez gain, merkeagoak ziren kontratatzeko. Liburuaren helburu nagusia izan da divulgatiboa izatea. Ez izatea bakarrik zientzia badago atzetik eta artxibo lana oso potentea izan da eta hori, baina helburua izan da jendeak irakurtzea eta horrezatik egin ditu bi atal nagusiak. Lehenengoa artxiboko informazioarekin, lehenengo menderdia edo, artxiboari esker lortu dugu idaztea historia labur bat, 50 orrialde edo, eta bigarren zatia, bigarren atala egin dugu testimonioi esker eta protagonistei esker. Elkarrizketa eginda, lortu dugu jakitea nolakoa izan den historia mendearen bigarren zatian.